batzarrak aho batez datozen udal hauteskundeetarako alkate gai izan dutugun hau. Sekulako ilusioa zorrorazten didan erabakia dudagabe. Erantzukizun handiz, baldin bada ere, ilusio eta gogo betez, ekin gura diot erronka berri honi. Laudiok bestelako kudeaketa bat merezi duelako, laudioarrek arrotasunez bere herriari begira diezaioten, jeltzaleok lanean hasi gara dagoeneko. Udal kontuak onbideratu, herritar guztien ongizatea bermatzeko ildo estrategikoak ezarri, Laudio handi egin dezan gizarte, kultural eta kirol elkarteei so egin eta beste administrazioekin lankidetza zareak eraikitzea dira Eusko Alderdi Jeltzalearen asmoa eta horretan buru belarri arituko naizela argi utzi nahi diot Laudioko gizon emakume guztioi.